Ba, 2016ko testu inguruan dagoen proiektua da, helburutzat duena ba, hizkuntza ezberdinak egiten dituzten pertsonak elkarrekin integratu alizatea, eta horregatik daukago hemen hiztegiak inprimatzen dituen makina bat, euskeratik beste 52 hizkuntzetara. Etorri ginen Iriki Labsera, hemen bilera batzuk egin zen eta hor sortu zen pixka eta argi, ez? Pentsatuz, bueno, ba, hau nola indezakegu, ba, hemen badaude baliabidek, deialdi bat indezakegu eta abertzerantzun jasotzen dugun. Deialdi egin eta oso erantzun hona jaso ginen. Hemen gaude diseinadoreak, informatikariak, hizkuntzalariak eta arkitektuak edo. Taldea bakarrik hasi zen lanen eta ja, bueno, lana joan da, bueno, ez, beraiek eraman duen lan guztia aurrera, ez? Bueno, azkenen autobus geltokin jartzera baki ginen baita ere, ze pentsatzen ginen etzela bakar, ez dizte gitxo batzuk bakarrik turistari zuzendutakoak, bai, edo zein zuzendutakoak die, euskaldunek ere hartu ditzazkea bertan dauden hiztegik beste hizkuntza batzun berri izateko eta beraien inguruko jendekin, hizkuntzaitan komunikatzen jendekin komunikatzeko baita ere. Such a gaze, I broke a bread with the